Gonbidatu berezi batekin gauz, eta etxeko guztiek oso ondo ezagutzen dutena. Aurkeztuko eta aurkeztuko zu. Ez, zeurea da orea, izan ere etxeko guztiek ondo ezagutzeaz aparte, berak ezagutzen duena da guri balio handikoa gertatuko zaiguna. Hementxe? Patxi Bila, Arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, Patxi Bila! Bai, bera esango dugu txirrendulari urte asko zibilizara, honekaz guztiekaz zibilizara lasterketan be bai, Patxi? Denderekin ez, batzukun bai. Eta orain be giroari lotuta, geuz asko kontako eskuz, Bai, Patxik. norbaitek giroa ondo ezagutzen baduzu, ezagutzen duzu, eta Italiako giroa ere bai. Giroa eta Italiako giroa, txirrendularitzako giroa, ez? Bai, urte batzuk pasa ditutan, eta bai, gura nire bigarren etxea da bai. Nasser Bujani, bera izan da gaurko irabazlea, 2 ordu eta 22 minutu egin ditu mutilak. Bai, gainera hor Italiako hegoaldian dagoen girua, bari aldian, eta ikusleak ikusi baldin badute, han esan 2 britantakin errepidea oso laginko horregoten da, eta horkoan ala izan da, ez erkoak, eta bat baina gehiago gaur gobian loiteko arazok izango ditu. Bai, Ja. Patxi Bilarekin hitz egingo dugu, zalantzari gabe, baina gaurko gure lasterkaldian karrerista oso bereziak ere bai, Ziklista gorputza du, Gaitz Krespok, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Aratzazuzu hasti ez du segula imaginatzen bizikleta gainean. Hoi da, hobe aldez horretik onartzea, ez Edu Malagonek, bai, seguro, baina zikloturista izana, seguro asko, Malagon, Arratsaldeon. Kaixo, bai, aspaldik ebrantagusuz bat egindakoa, baita. Tira, hori izugarri da, eta Tairo Landaluzek seguru ibilbide luzea duela bizikleta gainean. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, beti mendiko bizikitiaz, Bai, Beti mendikoaz. Ez aiz lasterka ibiltzen denea, errepidean. Posture bat inizuan karreterazko bizikitiaz urkio lehigotan. Aixe bakarrik. Ura bakarrik. Bada zerbait, ez? Bada nahikoa. Zer, bai? Guk ez dugun egin? Guk ez dugun egin, zer bai? Patxi Bila, zer du giroak hain berezi izateko? Nik uste batez ere bi gauza. Bat historia, azkenean txirrendularitzan jaia jaioterria Italia da, eta giroa berez karrera handia da, eta gero batez ere nik uste dut ibilbidea, xarma eta herri hori, ez dauzkan historia, dauzkan mendia, dauzkan hiria, nik uste dut berezi egiten du da. Berezitasunetako bat aurten Belfasten izan zen hasiera, bertan egon zara, aurreko hastien giroan egon zaralako, datorren hastien basu ez barrira, azte buruen, okerrezpa gauz? Bai, hori da. Tarte honetan arbatu zaitugu, airan ere etortzeko. Zer egiten egon zara, eta zer egiten zauz momentu honetan, Patxi? Berez, Specialized da bizikleta marka amerikar bat, haientzat lan egiten dut. Eta, egiten garena da batez ere garatu programa berri bat, non saiatzen garena da gure korredoreak lagundu, karrera interpretatzen, eta karrerako ahalik eta material hoberena aukeratzen. Egiten duguna da, aldez aurretikan ibilbidea ikusi, eta, profilari begiratuta, eta gero, aire kontuak eta ere bai kontutan hartuta, egiten duguna da, estrategi bat eraiki, setup hoberena proposatu, eta gero behinan gaudela, ziur egon setup hori erabiltzen dela, eta, bizikleta etxe bat etzalan egiten duzu. Eta zuek landutako bizikletak irabazi zuen, iaz, giroa. Zuen bizikleta marka, Specialized. Amerikarra? Eta, orduan, Gaitz Kresporentzat bizikleta prestatu egingo zenukete, halako karrera batean parte hartzeko. Eta bizikleta horrekin errazago izango da, etapa bat irabaztea edo nola da kontu hemen? Gauza da, bi alde daude. Bat da, adibidez, sailkapen orokorra lehiatu nola beluke, ingo gunena zen, etapa zelaietan energia aurrezteko bizikleta espezial edo setup berezi bat prestatu, eta gero, mendiko etapatan eta arlojupekotan, alik eta azkarren joaki den bizikleta bat, ez? Orduan, bi alde daude. Baina egiten duguna da, alde batetik, lehen deziko zuhaitz bere hartu, bere ezagorrek ikusi, neurrera egindako bizikleta eskaini, eta gero, bizikleta hori nora erabili, aholkatzen dugu. Alegia, persona oso importantea da, baina erramintare bai. Bai, azkenean saiatzen garena da ulertzea ze pasatzen den bizikletan inguruan, eta bizikleta inguruneari adaptatzea. Iazko giroko irabazlearen irudi batzuk ikusten ari gara, zer da, zehazki, proba hau? Horrekin duguna da, horren aurretikan, tunel del viento ikusi izan duzute batzutan, hortik horrela joten gara, handikan lehendabiziko ondorioak ateratzen eta gero egiten duena da pistan probatu guzti hori, ez? Bat, tunelean ikusi ditugun gauzak benetan mundu realean
ikusitako emaitzak betetzen direla, eta bi, benetako pedal kolpe baten ondorioz, guk eskaini dugun bai bizikleta, bai kaskoa, bai zapatilak, bai monoa ere bai, erabiltzen dugun eskintzut edo monoa ere bai, hori horrek mundu realen edo benetako pedal kolpe baten ondorioz zer eragina daukan ikusi. Iazkuek eman zauen fruitu, Bai, iaz izan zen programa guzti hau egiten hasi ginen lehen da biziko urtia, eta bai, egia esan fruituak eman zituen, eta ez dakit... Ni bali ikusten du, aurten kontadorrentzat? Bai, Turrean kontadorrentza batez ere, oain giroan Rigoberturan eta eskarponikin ari gara batez ere lanian, eta Turrean bai kontador eta bai nibalintzat bintzat, hori izango da. Bai, aldez aurretik anetik guna da, ibilbide guztia ikusi, eta ibilbide horren inguruan egon daitezken errendimendua baldintzatzen dituen trikimailu guztiak aldez aurretik ikusten saiatzen gara. Sare sozialetan zeu jarraitzen egon gara, ez orain gure gonbidatu edalako, jarraitzen dugulako baino, berafaki. Eta sare sozialetan ikusi dut Twitterreko argazki bat. Bera kotxe barruen, olako ordenagailu batekin apuntiak hartzen, da gure galderi esan. Patxi, zei biltze zara karreran eta erantzuna ez da esan hori? Ez, adibidez erlojupekotan egiten duguna da... Erlojupeko baten argazkiz esan, jarrizune, honetan egunetan? Pasaren lehen ostiraleko giroko lehen daiziko tapokoa. Eta, gauza da egiten duguna da, garatu dugu sensore berriz ez. Sensorea Copa Amerikatikan eta garatu dugu, eta garatu dugu software bat, non egiten duguna da, etapa hasi aurretikan, hartzen ditugu haize, presio, temperatura eta humedade datu guztiak, eta justo bai korredoreak edo bai taldeak atera baino 5-6 minuto lehenago, erabakitzen dugu, azkenengo erabaki hartzen dugu. Beraz, garrantzitsua da, egoera zein den jakitea eta horren arabera azkenengo erabaki hartzea. Egiten duguna da, batez ere, gurpilaren perfila erabaki, eta gero normalian gurpilaren presioa, hori izaten da, batez ere azken ordurako guztien diren gauza. Zema gauza, ez? Bai, eta disiplina ezberdinetako. Hori aipatu behar ez, Copa Amerika aipatu duzu, hor haizearen zera teknologia guztia eta hori guztia, Formula bateko gauzak ere hartu izan dituzu ez, eta Formula bateko pilotoren batekin lan izan duzue, moto karreretako gauzak ere bai? Bai, egin duguna batez ere izan du da, honekin hasi ginean izan zen, lortu nahi duguna da, ulertzea bizikletaren inguruan ze gertatzen den, ez? Hortarako, adibidez, formula batek adibidez dauzka 420 sensore. Sensore bat, telemetria da, momentu bakoitzean, kotxe horri pasatzen zaiona ikustea. Hori da, batez eta, horiek sensore asko dituzten, guk asko zetxik egozkago, baina, jun ginen formula batera, hori iruditan, Jarno Trulli ikusten da horren maitera, formula bateko piloto hoia. Bai. Eta, haiek erakutsi ziguten zer den garrantzitsu ikustea eta nola ikusi. Gero, mototan adibidez, aldea da, kotxeatek lagurpil dauzka, moto batek 2. Eta beraz, sensore batzuk mototan askoz ere, bizikletan aplikatzeko askoz ere erraxago dira. Eta gero azkenengoz, haizearen inguruan nahi genuen jakin gehiago nola afektatzen duen haizeak korredore eta bizikletari. Eta orduan, norbaitek baldin badaki haizearen inguruan normalien bela ontzitako jendia da. Eta hartara hurbildu ginen. Egiten duguna da, pixkat saiatu ulertzen zer den jakin nahi duguna, eta behin ulertu ezkero, bilatzen horretaz gehien dakin jendea eta hien gara hurbildu. Ja, eta gizakiaren makina non geratzen da orduan, ez? Kotatzen ari zaren guzti honekin, ematen dut, Arantzazu Zugasti eta biok tanden batean, segurago karrera egiko benukela. Ez, azkenean garrantzitsuena da korredora, hori hor dago eta beti horrela izango da, ez? Baina, gu saiatzen garena da, hornitzaile tekniko bezala, alik eta teknologia eta jakintza gehiago eskaintzen korredori. Ez gero, azkenean korredoreak egun etxarra baldin baduka edo forman ez baldin badugu gugurria ezin dugu ez ere inez. Baina, nik uste dut politia dela ere bai ulertzea, adibidez, orain arte teoria, benetazko teoriak edo egi borobilak zirenak, behar bada batzutan ez dira egiak, eta hori polita da ez, hori investigatzea, ikustea, eta horren inguruan ebiltzea. Lasterketan bertan sartu hunde Patxi, inbidia ematen dizu? Txirrendulariak ikustien? Ez, oain ja ez. Garai bakoitzan beria, eta nila urte batzuk egin ditut hor, Giroan eta Turrean eta Agonez ere bai, eta enbidia ematen dit korredoren bizia batez ere ez, batzutan. Bai, ze ba?
Bueno, ez dakit, nahiko bizi, bai, estresantea da batzutan, baina lasai ere, bai, ez dut, goizean jeki, gozaldu, bizietan botaten ban, normalian, leheno garai batian, afizionata bertan egon baduzu gure litxarra, baina gero ja, profesionetan, normalian, leku politeta juntzara, bizietan ibili, eta gero bai, estresa oso txarra da, baina orain berez bizi asko zer bizik naiz. Baina 2 ordu eta 21 minutuko etapa egin du, irabazleak, Oraindik bakarra emate gongo da. Bueno, gaur gutxi, Gaur ja etapa zera zerako, bai. Gaur gehiena ja. Baina zerbait, ez? Bai, batez ere da gara bakoitzan beria eta listo. Orain zertan hariko dira, txirrindulariak? Orain normalian, hotelako bidean, normalian merendatzen eta ja masajerako pres. Masaje gelan ez detu ginen. Guk badaukagu historia, masaje gelan ez detu ginen. Bai, elkarrizketa bat eitzen. Masajearen abantxe kontatuko dira baina gaurko erorikoaren irudia dira hauek, ez? Bai. Ze horrek aipatu duzulen, ez? Oso labainkorra da. Oso lur labainkorrak daudela Italiako hainbat herritan. Horrek ez dizu inbiriarek emango, ez? Ez, egia esan ez. Bueno, horre Italian izan bezala ez. Egoaldian errepideak oso zikinak egoten dira eta gaina euri gutxi egin du lautantakin normalian holako ikusten dira ez. Hori bai parte da, txirrindularitzan parte da eta zoritxarrez hortik pasatu behar da ez. Baina hortik pasa behar da, baina horrelako zera bat izan ezkero, ez? Nokiroko bat hartu ezkero. Bai. Zutitu egin behar izate dute eta segi, ez? Bai, ez dago esterik. Eta giro guztian segi gainera. Bai, gainera normalian horrek, ez da erorriko txikia izan, ondoriak izate ditu egun batzutarako, ez? Zer esan duzu zuek, masaje batean ezautu zinetela, eta zuzema bizitza eskutu dauzkazun, ez, Ileski? Dinot, nori ematzion turra jarraitzen joan ginen Euskal Telebistati sekulako tiroia izan duelako txirrindularitzak urte batzutan, nigo goratzat laizekan garaipenetik batez eta gu 2006 urtean jungaran, urte magiko zuretzat, hitz egingo dugu horreri buruz bai, baina jendiek zelan animatzen zauen Euskaltelen batzen ziren txirrindulari danak, zelan aldatu dan bai, ez da? Bai, nik uste dut... Talde barik zelan geratzen gara? Bai, egia esan nik uste beharrezkoa dela, ez? Bertako talde bat izatea berriz. Batez ere, hor daudelako mutil gazte pil bat, aukerarik ez dauzkatena, eta egia esan, txirrindularitzan globalizazioakin, oraindikan leku haunitzetan eta zoritxarrez Euskal Herrian, pixkat estruktura hori adaptatu beharra dago, eta badaude mutil mordo bat hemen Euskal Herrian, benetan merezi dutena aukera bat profesionalek izateko eta guaingoz hemen inguruan Kaja Rural eta Movistar ditugu, baina bi talde ez dira nahiko ez, eta nik uste dut Euskal Txirrindularitzak eta Euskal Zalegoak merezi duela berriz ere referentzi bat izatea, eta ni pentsatzen dut uste dut laizter inguruan izango dela. Sortuko dela. Mutila asko esan zuen neskak ere bai, ez? Eta geroz eta gehiago. Bai, eta geroz eta gehiago, eta abidez, biraldengunea nintzen Britainia handiko emakumeen bide ikusten, eta esan dut alde batetik emakumeen maila asko hobetu dela, eta gero, gero eta talde hobeago dela, guk adibidez bi talde jarretze ditugu, eta esan behar dut, korredoren maila azkenengo ni eurekin 2 urte dela mazkilanean, eta azkenengo 2 urtetan pila bat onditu dela. 2006 garren urtea aipatu duzu, masajaren kontu hori eta, ez diazue batera argitu, baina tira, urte magikoa izan zela bai. Masaje ez diarreatu nintzen, ni esan daula, agur, bai, txau, txau. 2006 garren urte magikoa izan zen, zergatik? Bai, lan pretaldean zegoen bera, Euskal Telekuekin elkarrizketa egiten, da gero beste 3 euskaldun, lan pretaldera zun ginen, da besteak beste gero jarraitzen eta jiruen 9. geratu zinen, batxi? Eta etapa garrantzitsupe bai hor urtean. Ba, 2006 izan zen nire urtea, ez, igual, horre irudiek, urte hortako dire, oker espanez martxoaren 8. Eta, bai, horietako gregario izan eta gero bizi guztia, azkenean, egia esan nire traumetako bat izango litzateke, txirrindularitza profesional guztia garaipenik gabe. Beti gozatu zen eta unitze irabaztia, eta psikologo batek eta esan zian garai batian... Zer esan zizun psikologo batek? Garaipenaren beldur nintzela. Bai, hori, goi mailako kirolan gertatzen da. Eta niri, ez nuen nire burua prest ikusten irabazteko. Bai, Bai, fizikoki bate baina esaten zuen, doaiak neuzkala, baina gero batzutan egia esan azkeneko momentu hortan dezizio pixka falta zitzaidan, eta Parisentzako garaipen hori
garrantzitsua da garaipen bezala, baina niretzat personalki, Izugarria, bai, ez? izugarria, bai. Hor bazen okalako salto egin beharreko zera bat, eta Bai. baina galtzeak ere badu bere xarma, ez? Bale, galtzen ikasi dut espaldi. Bai. Bai. Ja. Baina gauzasko ikasi behar dira, dinot zuekin berbetan eta gauzasko ikasi behar dira, uzten be bai, utzi behar da, eta jakin behar da, eta ikasi behar da be bai, ez da? Bai, kirola baldin badauka zerbait irona da, azkenean, txirrindularitza berez ordain, haiz kirol gogorra da, eta zuk ordain ematen dizuna normalian bueltatzen dizu, baina denborara. Denbora luzea behar da, emandako guztia, eta guztia nik uste dut sekulatzen zura berreskuratzen, baina. Patxi Bilarekin ari gara hizketan, eta hitz egin dugu bizikletari buruz, gaur egun zenbat teknologia erabiltzen duzuen bizikleten gainean eta hori, baina txirrindulari zale amorratu direnek eta gu ikusten ari direnek ez diate barkatuko, amets gaiztuaz ez badu hitz egiten, ez? Ja, dopinaz. Bai. Ja. Eta? Galdetu. Galdetu. Amets gaiztua? Bai, nire kasuan bai. A ber, Alegia bizikletarako erabiltzen diren teknologia horiek guztiak gizakiaren ere igual erabiltzen dira? Ez dakit, azkenean nik uste dut zorionez txirrindularitza ja dopina atzean utzi dula. Astronen dela urte erdiko historia horrek min handien digu berez ere, ze zoritxarrez haiz kontu zarra da, ez? Horre, Astronen historian 2005ko gauzak atera ziren. Baina, nire kasuan nik esperientzia txarra izan nuen, ez? Dopinaren aurka pixkate batzutan hitz egin da gero, da gertatu iztean gertatu da, egia esan min hartzen duzu, batez ere, zure jendeak zuregan daukan irudi hori pixkat galtzen delako, eta gainera ahitzailea delako defendatzea gero. Horren ondorrian, defendatzea ia ezinezkoa da. Ezin duzu, zure ondoko jendean inguruan pixkat babestu, eta bakoitzak bere iritzia botatzea besterik ez dugu egiten alez. Itxoin da, bidezko da norberak bere iritzia izatea, eta besterik gabe. Nire kasuan hori, nik akats bat izan nuen, onartu nuen hasieratik gan, kutsatu da zeuden aminazio batzuk hartu ditu, baina horrek ez dit akatsa hori ekiditen, eta batu nire bizitzako 18 hilabete gogorrenekin. Ja. Inguruan jende aldatu egin zitzaizun? Bai, noski. Azkenean nolako batian, hortik telebistatik desagertzen zara, egunkaritatik ere bai, eta... Ja, baina norbaitek esan zizun enian uste? Bai, baten batek bai, eta eskertu nuen egia esan, Zen nahiago dut zuzen etortzea jendea eta esatea bia. Ez nian uste eta kiston zarprazeko hartu ditirekin, hori erratea, ez erratea, baina bidezko da, eta, ere bai jende guztia gola hasiko balitz, egon guztia jendea entzuten egon borko nintzen, baina, dira bai, nahiago dut. Ja, baina itxura batera ematen du batzuetan, mundu guztiak bazenak itela, ez? Hortzen biltzatenak, ez? Ez zegoela inor libre. Bai, baina ez dut, zu fede txarrez egiten ez baduzu, hori da aldatzen duna, ez? Nola demostratzen dut zegoela fede txarrekan, hori da historia. Hortze gola, bai. Ze hiro, ze? Bai, Patxi, ike akatz hori onartuok. Bai. Uste dok, badaula jentie akatz hori ez deula onartu? Horrek, nietzako adibidez, horreken jabek benetako min ziklismoi. Bai. Ze hemen adibidez, Operación Portoaz, paseu zana, inolako azkenien, ezer esan gertau bezala. Horrize paseu zuan da, horrek uste joat, kalte gehien horrek egin diola. Bai, oain adibidez, guztik antolatu dudalako, uste dela, Truth Commission, egiaren komisio bat alako zabait, ez? Eta, horiek guztik proposatu dena da, zerbait ere kontatu behar duen guztiak, lausanana jotea eta azaltzea, ez? Nik ezakit, egia esan nik uste dut jende asko dagoela eta mugimendu bezala azkenean egin ez duguna da, begira, gauzak horrela joan ziren urte batzutan, behar bada talde batzuk edo txirrindularitzak idatzi zuten jende batzuk erabaki okerrak hartu zituzten, baina orain hau da beste era batean gaude, ez? Nik uste dut behar bada mugimendu bezala ez dugula olako hausnarketa sakon hori gure barruan, ateak itxita eta gero atera eta kontatu, ez? Orduan, hori egiten ez den bitartean egia esan beti dudak izango dira, ez? Nire inguru txikian
hori proposatu izan dut. Hau da, hitz egin dezagun gure artean, zer egon den hitz egin argi, eta gero, atera eta kontatu ez. Baina, zaila da, ez azkenean, hor barruan ere bai, gaur egun World Tourrean 18 talde daude, eta talde horien nagusia denbora asko da hemen, euren arteko triskantza bat dituzte, eta, Bai, eske horra eta bida kontue, Astronek 6 turrera zilua zen. Astroni turrek kendu iutxizak, baina beste batzu iutxizak, emon? Ba, hori da, ez Hori da, kirolen... Ba, eta gero, ez dakit, zaila da zergatik bigarrena baita bera ez, edo ulertzen, ez dakit. Ez que bigarrenak gehienetan, ero aurreko urtien, ero urrengo urtien, ero etxakian oz, baita ere positibo. Bai, zoritxarrez... Eta Astronek euki duen segimintue, batezbe, bere estatuen, osea, Ameriketan, hemen euki bat jabian, bertako ziklista batzuk nik uste joat, gauza antzerako, gertako zila. Bai, gauza da, Astronek ordaindu duela bere izateko modua. Eta jende asko zeukan, bere kontra eta bera den bezalakoa da, eta bueltatu zenean, oendik amazion jende asko kontu irekia zeukana, eta... Gorrotu aziona. Bai. 18 hilabete eta gero, Patxi, irudi eder bat daku, bueltatzen zaralako, eta garaipen eder bat etxien irakurtzen gauzelako, beratarrau, berako ez zaralako, eta etxien oso gertu, Euskal Herriko itzulian garaipen eder bat. Behintzet, zeuretzat unkigarri izan zana? Bai, korredora baldin banaiz, edo izan baldin banaiz, zen batez ere, urte honitzetan Euskal Herriko itzulia berara llegatzen zen, Ibardinera, eta, mutilko eskorra izan eta, niretzat aia ziren nire idolak, ez, Sinkeli edo, Delgado, Golospe, Txabe, Kastani, guzti horiek ez. Eta, haien arrimoan beti nire ametsa izan duzen, benetako ametsa zen korredo izatea, baina benetako ametsa zen Ibardinera llegatzia Euskal Herriko itzuliakin, ez, eta, asko burukatuta gara. Eta argazkize. Bai. Aite santun moduen. Bai, egia esan ez tegun prestatua eta Ibarren... Hau, atera egin zitzaizu, gaur begiratuta ematen du, batera, ez? Ez, orduan horrela, bote pronto atera zitzaizun eta horre... Bai, emozioaren argazkia da, ez? Hori da, bai, nik uste dut denok amestu behar dugula eta ahal izan ezkero ametxo hien bila joatia, ez? Egia esan neure talde apal xumea Euskal Herriko itzuleko gerteran egotea telefono dei batzuk osatzen ezkidan, baina, lortu ginen eta, esan bezala, ez hori izan zen, nik uste dut, egun horretan erabakin nola ja nahiko zela, ametxo horrekin ja biziketa guztia, eta handikan urriaren 6an uste gorritula nire azkenengo. Musu horrekin erabakin zenuen, tja? Bai, nik uste dut, bai, horrekin ja, 37 urten dituen orduan, goi mailako txirendoritzara bueltatzeko aukerarik ere ez, eta esan zenuen, ja garaile izateari beldurra galdu diot, iritsi naiz, Ibardinen irabazi dut, eta punto. Patxi, lehen Keli aipatuok, bakik izin zana azkenengo txirrindulari rastrerakin korridu zuena. Ze arraio da rastrera, barkatu? Kalapisak edo... Gaur gurekin dauden gazte hauentzat, rastrerak... Gazte hauentzat. Azkenengo txirrindulari izin zuen rastrerak erabilia bezena. Imaginetaz, Keli, gaur eguneko aerodinamikiaz eta horrek ingeniero lanak egin, alemoruko pasaretxar bat ziketa ganien. Bai, hori da guain, garaietako korredorak eta gaur egungoan, konparatu nahi hori ez. Eta ikerketa badaude, haren laborategiko balorekin eta pixkatu horra berre inguruan eta beste garai bazen, eta gero bigarren azkenkoa baki izan izan rastralekin, Indurain. Bigarren azkenkoa Indurain da azkenengoa Keli. Gauzak aldatu egin dira eta garai hartako gaur egun uztik daukan pixu minimoa biziketantzat 6,8 kilo da. Horren azpitik ganatzen duzu biziketarik izan. Eta horren zergatia adibidez da Edin Merckxek orduko errekorra intzuen egunean, biziketa pesatu zuten eta 6,8 pesatzen zituen, eta geroztikan ura pixua. Halako arau...
Ondo, anekdota ona. Tontoak esan nahi duzu, ez? Ez dauka inolako, gaur egun bizikleta batez zama pixa dezake. 6 urtirun. Ez adibidez, baina teknologia guzten du bizikleta bat asko zere harinago egiten. Bai, Giron adibidez, bizikleta berri bat aurkeztu dugu taula, eta edo gurpil pisutxoa jartzen dizkigu, bestela berun azpian. Bai, ailegatu gaitezke araz askorik gabe 6 kilotara errez. Eta beruna azpian jarri behar duzu, ez? Baina garaiko gauzak, ez? Hori da. Izan beharko luke, edo... Uzi guaina da pixkat zabaltzen, teknologian inguruko historia guztia, eta nik uste dut pixuan historia bai pixkat batuko dela. Bueno, aprobetxatuko bera dauela hemen, favoritu gaitxik eta galdetzeko baten bat porrarik egin bari padauen, zelan ikusten zuen geuzek, orainek korriten dauen artien baten bat olan zure lagune edo, bada, ia zein dan hemen jatorrena edo, jakin nahi dugulako, talde lana azpimarratuko nukelako, zuekin egonda, lanien, ze girona eukitzen duen, eta batez begero, eurek nola esaten zuten, ze katxondeo bebai, igotzen eta ikusi zaitugu, ikusi doni lagune, ikusten zuie zuek igotzen zauzin nien inguruko, bai, eta gurrezan, eta ez dakiz zer, holako anekdota politxek badako zielako. Zein da hor, holan jatorra edo, bromatako prest edo dauena? Oain giroan, Purito hor dire da oso jatorra, oso mutiko irekia, perretxo beti, eta berez Purito Rodriguezen anekdota, behar bada jakin duzute, baina, Purito berez hemen Euskal Herrian ez izen, korredor bezala, Iberdolan, eta, pasatu zen 11-ra, gara hartako 11-eta. Eta, lehen daiziko konzentrazioan, 6 ordu eta erdiko entrenamentoak gero azkenean, alako aldapatxo batian, Manausaizek, harrek helmuga jarri zuen gainean. Eta, gara hartan talde hortan zeuden, Zarrabitia, Abraham, Jalaber, Zule, alako, korredore puska batzuk, ez? Da, figura batzuk, ez? Eta alako batean, erdi esprintatzen da lapan gora, eta azkenean Jalaber aurrean, beratzean, eta azkenengo 2 metrotan partu intzion, eta, aurra hartzen da. Hora nintzen ez, erretzen balitzu bezala, me estoy fumando Purito. Eta hortik Purito. Gaina oso tipo jatorra. Favoritoetako bat, girorako? Bai, ni berez favorito nik uste Quintana izango zen. Quintana nahiro pasan urtean, Turrian bigarrena izan zen, aurreko erlojupekoa datorren hastian hor Barolo, Turin inguruan, beretzat oso aproposada. Eta gero, espero dut, Rigoberto lan honik ez, baina nik uste dut denen gainetikan pasan urteko maila bale mauka behintzat, Quintana, nahiro Quintana. Gozatu beharko giroaz eta danaz. Zarantzarik gabe, konbentziutanago, Arantzazu Zugastik biharko etapa ez du galduko. Gaur ikasi dugun guztiarekin, ez Zugastik? Ezingo jazu, azterketa biharko pasa. Azterketa, bai. Baduelako honek bere zera, Bai, nahi heroikoa iruditzen zait, zuen girola, heroikoa. Ez dakit, nun daukazuen motivazioa, 2 ordu eta erditan edo 3 ordu eta erditan hor eoteko, ze azken batean naiz eta talde lana izan, oso bakardade handikore lanare bada. Eta nik jakin nahi nuke nundikan ateratzen zain zuen grina, nun dago zatik azkenean nekaturen zaten, nun dago? Ez dakit, alako, grina berez, ja profesionaltan zure lana delako, eta baina txikitan nik uste dut alako, pausu txikiak emate joaten zan, nire adibidez gogoan daukat, lehen daiziko gogoetako bat, ni Ibardinera atera nintzen txetikan, beratik atera bizikleta txiki batekin, uste dut 6 urten euskala, 3 kanbioko bizikleta batekin, da aldapa egoten hasi, eta ja, 2 kilometro terredin falta garai batean guaina konpuntu dute, eskubitarako kurro bat dago, eta bertan ja ezin nun gehiago, eta gelditu nintzen. Eta, halako frustrazio bat, voltatu nintzen itxera, eta horren gunean jo nintzen berez ere. Eta horren gunean, ez nintzen aliatu ez da urbertaraino, ez zilenago, baina 3. gunean ja lortu nun malda guztia tetzea eta goitxea llegatzea. Eta hori da, nik uste dut lehen da biziko pausu bat, eta gero nik uste dut biziketak ematen zura alako askatasun modu bat ere bai, ez? Bakardadian eta zure gorputzaren balio bidez bakarrikan, mundu ezagutzeko historiari ez da. Eta ben gero ja, beste baten arrimoan jarrizkero, hor nik uste dut gizakiak eta animaliak guztia katelako grrin bat indartxo izateko edo ondoko baina indartxo bat, holako joku batean sartzen zara, eta hori da, ez da, gero ja Giron adibidez nire esperientzia personalak ementzat, irakurri izan dituzu zuri beltzean ere garaian Gabia Estelbio bezalako mendi batzuk, eta haien argazia ikusi, hor dauzkaten revuelta guztiak, eta historia eta epikotasun horren parte izan nahi duzura, bai, ez? Ni adibidez batzutan
jabetu izan naiz historian parte zarela, eta hori sentsazio oso politia da. Ni Estelbio igo nuen egun batian, eta handikan pasatuta, hortikan pasatu den jende guztia, eta ilaski esatu zuen bezala, jendearen aurpegi, adibidez. Jendearengan zoramen hori eragitea ere bai oso gauza politia da. Eta hor dago, gainera txirrindularitza duka interakzio bat, txirrondaria eta ikuslegoen artean. Da, nik uste dut, kirol bakarretakoa, non zalegoak ukitzen aldu, korredorea, ez? Eta hor, naiz eta batzutan... Ordaindu gabe. Ordaindu gabe, bai. Hori, batzutan, esaten da, ez? Ni beti eskertu izan dut hori, eta... Horrekin geratzen zara, tanatik? Bai, duek gabe, olako esperientziak. Ni daukat, esperientzia guzti horiek, niretzat dire, balio gehiena dauzkatenak, eta hori eta lagunak, baina bai, esperientziak eta batez ere, esan bezala, ez? Emozioak banatzeko gauza hori ez, adibidez, Ibardinen niretzat izan duzen, nire kirol biziko momentu politan. Osea, ikustea zure jendea, zure aurrean eta, gozatzen bat hori izan zen. Hori ja, ez dut segulazteko. Argazki hori adibidez. Nire alabata, nire gurasak eta nire emaztea animatzen. Hori da betikoa da. Bai, karrera batek pena merezidu bakarrikan horregatik, nire kasuan bintzat. Baina alegina izugarria da. Argazki oso polita da, eta emozio hori jasotzea ere hala izango da. Baina tira, bai. Bueno, fabrikara egunero zortzero jutea, bai. Bai, zalatzarik gabe, eta igual horrelako esker honik ez da izango fabrikan, ez? Bai, ondo irabazten da, txirrindularitzan, Patxi Bila? Bueno, bizitzako. Gutxi batzuk, bai, txirrindularitza utzita gero, zutela egin beharko, baina normalian, zure bizia ongi hasteko modua da, baina gero lanera dena bezala. Baina, bai, gazki, ez, ni pozik nago. Nire kontratuekin pozik nago. Emozio asko jaso izan dituzu, emozio asko sorrarazi ere bai, hori esan diguzu. Eta gaur esandako guztitik, gauza batekin geratu naiz, eta izuek zerkin, baina zorionez dopina bukatu da. Bai. Hori siretsi ezakegu, alegia dopinik ez da izango aurtengo giroan, adibidez? Eguneko egunean zaila da, ez? Baina nik uste dut gizartean bezala, ez? Denak ordaintzen ditugu behar ditugun tasa guztiak. Baten batek ez ditugu ordainduko, baina normalien nik uste dut baietz. Ez tasei buruz orain nintzen behar dugu, opa fiskalei buruz nintzen behar dugu. Hori, baina nik uste dut baietz. Ja beste belaunaldi bat dago, korredoreak beste mentalitate batekin etortzen dire, eta bai, nik uste dut portzentaia handi batean bai. Baina ematen du zientziak ere aurrera segitzen duela eta beti sortuko duela zerbait, ez? Bai, benik uste dute gehiago dela mentalidadea. Balioa galdatzen ari dute diren, ez? Hori da, bai, berriz ere, bide zuzenera etortzea, berriz ere, eta erabakitzea hori ez dela bidea eta hortik ganetzen dela joan. Ondo, ez dakit gogoz zauzen barriro girora juteko, egun batzu parru? Zeregin zehatza zein da, iritsi eta zerin bizu? Zeregin zehatza da iritsi eta berriz ere, beste bider Barolo eta Barbereskon arteko, Barberesko eta Barolon arteko erlojupekoa ikusi. Pixkate badauzkagu alako eguraldi mapatu batzuk eta aurrikusi ze gertatu daiteken. Lanaren zatirik handi nahina dago, horra gutxi gora beraz etapa zein izaten alden erabakia dago, baina gero erabaki behar dugu orain korredorekin egin behar duten lana nola banatu. Jarraituko zaitugu, guk beharko dugulako informazioa. Zalantzarik gabe, eta egia esan txirrindularitzak sekulako xarma du, baina Patxi Bilaren azalpenekin xarma gerozetan diagoa. Emozioak zabaldu izan ditu eta iaso ere bai. Patxi Bila. Benetan, eskerrik asko.